Kutxik eta bere lagunek ez zuten sekula dirurik izaten, eta dirua lortzeko lan ezberdinak egiten zituzten. Eta noizbehinka, herriko apaizak ere egiteko batzuk ematen zizkieten. Behin, etxez etxe abiatzeko eskatu zien. Kantatu edo errezatu, zer nahi zuten galdetu eta esaten zutena hori eskaintzeko. Eta horretarako, etxe aberatsak aukeratzen zituzten, hoiek eskupekoa ematen zutelako. Rotxilen etxera joatea zen Kutxirentzako txarrena, zen eta Rotxil bere etxaia zen, aberaskume bat zelako. Eta Kutxiren lana izaten zen Rotxil nola engainatu pentsatzea. Diruz lortu ezin zuena, maltzurkeriaz lortuko zuen. Horregatik proposatzen zizkion astolazterketak edo espata-espatan aritzea edo pilota partidoak egitea. Irabazteko ze Kutxik beti irabazten zuen. Rotxilen etxera joan ziren eta Maria Bixentak ireki zien atea, hau da, Rotxilen amak. Baina Kutxi eta lagunak ikusi ez beste, Maria Bixentak atea itxi zien, ez zuela piratez ezer jakin nahi eta. Eta Kutxi mindu egin zen. Mendeko hartuko zuela zin egin zuen. Egun batean, pastel gehiegi jan zuten egun horietako batean, kaltxaz, diopil eta kanikaz kakalarriak harrapatu zituen. Eta beren egin beharrak egin behar zituztela esaka hasi zirenean, Kutxik debekatu egin zien komunera joatea. Gertik hor, Kalandira joan behar dugu. Kutxik Maria Bixentaren etxera joatea agindu zien. Eta heldu zirenean, Maria Bixentaren etxe sarrerako felpudo gainean, han kaka egin zezatela agindu zien. Kakapirri muntua felpudo gainean egin eta ondoren gainetik azukrea bota zioten. Maria Bixentaren etxeko tirrina jo eta eskailera azpian ezkutatu ziren zer gertatuko. Badakizue zer gertatu zen?